Atletikek partida garrantzitsua du parean eta gaur berri txarrak heldu zaizkigu Lezamatik. Inigo Perezek giharretako lesia du. Gainera Iker Muniain eta Borja Ekiza ere gaur ez dira entrenatu. Lionerako bidean beraz gauzak zeharo zaildu zaizkio Atletiki. Valentziako porrotaren ostean eta Liongo azterketa garrantzitsuaren atarian Marcelo Bielsaren buruhausteak areagotu egin dira. Inigo Perezek min hartu du gaurko saioan eta zelaia utzi behar izan du. Horrengo azterketen zain geratu da, baina lesioak ez du itxura ona, eta baliteke Jon Aurtenetxek betetzea bere lekua. Askoz larriagoa da Ruiz de Galarretarena. Eibartarrarentzat amaitu da denboraldia. Pues que esté tranquilo, sobre todo, que no... Lasai egon da dila, presaka ibili barik. Correr mucho, que la... Belaunak berak ipiniko dio erritmoa. Las pautas... Bestalde, Munien eta Ekiza minartuta ez dira entrenatu. Zoriegorrik baina aldionari eutsi nahi diote, batez ere, Lionen irabaztea ezinbestekoa dutelako Europan bizirekin jarraitzeko. Valentziako partidutik ondorioak ateran nahi dituzte bideonera itzultzeko eta jokoa iaz legez sentitu ahal izateko. Iazko futbola sentitu eta jokatu nahi dugu. Que hicimos el año pasado.